Euskal Herriko hainbat herrik San Tomas azoka ospatzen dute abenduaren 21ean, eta bertako kaleak, barazkiak, frutak, gaztak edo estebeteak erosteko azoka bihurtzen dira Gabonetako jaien bezperan. Tradizioak, herrikirolak, bertsolariak eta talo, txistorra, sagardo edo txakolindastatzeak dira nagusi. Azoka ezagunenak 19. mendekoak dira. Jatorrian, baserritarrak hirira joaten ziren lurren jabeei urteko errenta ordaintzera. Ordainketa hori San Martin eta Gabonen artean egin behartzen, eta San Tomas eguna aukeratu zen Gabonetatik gertuen zegoelako. Ordainketa eskudirutan edo espezietan egin zitekeen eta horrez gain etxeko hegaztiak ematen zituzten opari. Baserritarrek produktu ez hornitzeko eta era berean baserriko produkturik onenak saltzeko aprobetxatzen zuten bisita, jai hauen ospea bultzatuz. Denborarekin, errentak ordaintzeko beharra desagertu egin zen, baina hiriburura joateko tradizioak iraun egin zuen. Bilbon, 19. mendetik ospatzen da San Anton zubiaren ondoan, eta 1915ean plaza berrira leku aldatu zen. 1945 geroztik, Bizkaiko aurrezki kutxak antolatzen du merkatua eta areatzaraino iristen da. Bertan, ekoizle onenak saritzen dituzte eta nekazaritzaren eta tokiko gastronomiaren sustapenean lan egiten dutenak omentzen dituzte. Donostian, Azoka Konstituzio plazan egiten da 19. mendetik. Taloa eta txistorra dira protagonistak, eta ongintzako erakundeek antolatutako txerrizozketak ere ohituraren parte dira, neguko dietan txerriak duen garrantzia islatuz. 1351an Pedro Lehena Ankerrak Arrasaten Santamasak izeneko azoka egiteko baimena eman zuen. Hemen, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabaren bihotzeko kokapen estrategikoan, merkatariak eta abere tratulariak biltzen ziren. 1727 arte Meatzerrek auzoan ospatzen zen, bere burdin meategiekin Arrasateko ekonomiaren gune nagusia izan zena. Azkenean, merkatu erdigunera eraman behar izan zuten, 2 pertsona labankada zilostean, liskar batean, jaietako gehiegikerien ondorioz.